Paseian, Tafaian, Nafarroa oinez. Zerto Tafaiara! Euskera ere. Siemens Gamesak eta sindikatuek Zamudion dute bilera ostegun honetan, enplegu mailaren baitan, enpresak aurreikusitako kaleratzen inguruan hitz egiteko. Joan den urriaren 4an, enpresak bilera telematikoa egin zuen Comisiones Obreras UGT eta ELA sindikatu atalekin, estatu osoan zehar, eta bertan, konpainiak doikuntza horren zenbait xehetasun eman zituen. Ia 500 lanposturi eragingo die, plan zabalago baten barruan guztira, 2009 enplegu murriztea aurreikusten du mundu osoan zehar. Enpresak oraindik ez du zehaztu nortzuri eta non eramango dituen aurrera kaleratze horiek. Kaixo guztioi, eguerdion, ongi etorriak gurean gaur magazinera. Urriak 13 ditu gaur osteguna da. Egun erabakigarria esan bezala gaurkoa Siemens Gamesarentzat. Enpresak enplegu maila deitu du akordio bat ixteko aukera aztertzea aldera. Sindikatuek eskatzen dute balizko akordio hori adosteko kaleratze traumatikorik ez egotea. Orain arte jakin dena da kaleratze gehienak bulegoko langilenak izango direla. Eta Nafarroan Volkswagenek geldiarazi du osatu gabeko autoen produkzioa eta 600 inguru baino ez ditu amaitu. Gai honen inguruan batzordearekin sortu den lan gatazka dela eta. Utzi dute produkzioa. Hala, lantegiak 15.400 auto inguru zenbatu ditu oraindik, eta hainbat zelaitan daude aparkatuta, noiz amaituko zain. Produktibitate batzordeak informazio ohar bat idatzi zien langilei adierazteko ezin izango dela langilerik lekuz aldatu txandaka edota tailer elektrikoetan ariketa autoak berreskuratzeko egungo egoera argitu arte. Eta Azpeitian Statkraft enpresa norvegiarraren proiektu eolikoa eztabaidatzearen ondotik, zentral eolikoen aurka dauden Euskal Herriko hainbat talde Elosun elkartu dira, mendietan eolikorik ez dutela nahi aldarrikatzeko, aditzera eman dute energia berriztagarrien aldekoak direla bai, baina ez aurkeztu diren proiektuek jasotzen duten moduan, mendiak industrializatuz. Hain zuzen eolikoen aurkako plataformetako kideak mendiak babesteko elkartu dira Elosun, baita zentral eolikoek jarri nahi dituzten inguruetako baserritarrak, nahiz herritarrak defendatzeko ere udan Arbeo. Esan genuen Gipuzkoako mendiak aske nahi dituztela industrializatu gabe, zentral eolikorik gabe. Horixe da Elosun 4 haizeetara zabaldu dutena. Jende mordoxka elkartu da Bergara eta Azkoiti artean dagoen Bergarako auzoan.
Hainbat eragilek bat egin dute Gipuzkoako mendiak asketaldea eraikiz. Gipuzkoako mendiak babesteko eta aurkeztu diren proiektu eolikoak geldiarazteko xedearekin batu dira. Helburu jakin batekin. Bertako mendietako ondare naturala, ekologikoa, arkeologikoa, geologikoa, historikoa, paisajistikoa eta espirituala babesteko. Zein inguruetako, baserrietako eta herrietako biztanleak, gure bizitokia, gure osasuna eta jardun ekonomikoa, bereziki nekazaritzarekin lotuta dagoena, defendatzeko. Azken hilabeteotan hainbat proiektu eolikoren berri izan dugu. Bai Green Capitalek egin asmo dituenak, baita Statkraft enpresa publikoak egin nahi dituenak ere. Batenak zein bestearenak mehatxutza dituzte. Mehatxua ez da nola nahikoa. 200 metro luze eta 158 metro zabal irateken makroeolikoak aurkeztu dituzte. Elgeakoak halako bi baino altuagoak. Gipuzkoako mendiak askeko kideek uste dute proiektu eolikoen lehentasuna aberatsen diru nahia elikatzea dela eta ez herritarron elektrizitate beharra bermatzea. Eredu honek jasangarritik oso gutxi du eta berreztagarritik ere berdin. Kezkatuta daude dorre eolikoak erekitzeko erabiltzen dituzten materialak direla eta haize errota bakoitza egiteko hormigoizko tona bana 335 tona altzairu, 4,7 tona kobre, 3 tona aluminio, 2 tona lur eta beste material batzuk behar direla baitiote. Eta material horiek lortu, garraiatu eta manipulatzeak kutsatu eta energia fosil asko gastatzen dituela azpimarratu dute. Egoera honen aurrean beste alternatiba batzuk eskatu dituzte. Baliabide energetikoen ustiapenerako, gobernantza eredu sozialak eta gertukoak baliagarrienak dira. Instalazio txikiagoak, energia kontsumituko den lekutik gertuagoa jarrita. Jada artifizializatuta dauden eremuak lehenetziz, teilatuak, industrialdeak eta bar. Eta behin agerraldia amaituta Gipuzkoako mendiak aske plataformaren baitan dauden eragileak hemen atzean ikus dezakezuen bezala Elusuko pelotalekuan bazkaltzera gelditu dira euren artean ideiak elkarbanatuz, euren artean ezagutuz eta batez ere zentral eolikoen inguruan hausnartzeko. Eta abiadura handiko trenaren obra duela 16 urte hasitakoa ez da amaituko 2028 arte gutxienez Espainiako gobernuaren aurreikuspenen arabera. Hasierako aurrekontua 4.200 milioi eurokoa zen, baina 7.000 milioi gastatu dituzte dagoeneko. Gainerako piezak lotzeko erantzun gabeko galdera asko dago oraindik ere, eta metatzen ari da obra honek zurgatutako dirua. Nafarroan esaterako galdera nagusia da, ea non kokatuko diren Nafarroatik heldu diren abiadura handiko trenak Euskal Y-koarekin. Azken urtean, gai horren inguruan desadostasunak agerian gelditu baitira gobernu barruan ere. Kalera atera gara, herritarren iritziak jasotzeko. Ni nago bat ere, ni nago kontra. Bai, ez da beharrezkoa, hori, abiadura handiko trena da, oso, ez dakit nola esan, baina da kabezoneria bat, nire ustetan. Eta hori, inguruan eta, gure mendiak, gure landareak dena, da, ezabatzeko, ez da beharrezkoa. Hombre, sí que estoy puesto en el tema, pero no me he puesto a pensarlo mucho, pero si empiezan a comerse todo el terreno natural para construirlo, sí que a mí no me gustaría mucho, porque al final yo, siendo de pueblo, valoro mucho la naturaleza, y eso de destruirla para construir vías de transporte no estoy muy de acuerdo. Ni pertsonalki ez. A ber, egia da, nahi dugula geroz eta azkarragoa llegatu lekuetara, orduan egite dituzte tren hauek oso azkar bateko baino gero, natura ez dute mantentzen. Egiten baldin badute hori, mendiak aportuko dituzte edo zubiak edo, orduan ni ez nago ados. Ez nago oso informatua, pixka bat enkontra zeren ez dakit, niretzako uste dut oso garezia dela, eta oso garezia dela bilete bat hartzeko abiadura handiko trena, eta baita hori egitea hemen, la Y Vasca edo hori, diru asko sartu behar da. Uste dut ez dela
ez dakit, errepide asko daude, baita tren konbentzionala dago, ez dakit behar den edo ez, uste dut ez dela oso beharrezkoa. Eta mugikortasunarekin lotuta, 2024tik aurrera, autobus linea berri batek Gasteizko erdigunea lotuko du Foronda eta Loiuko aireportuekin. Goia gasolindegi zaharretik aterako da, eta udako hilabeteetan 13 zerbitzu emango ditu egunero. Nerea Garzia, Gasteiz, konta iguzu? Hala da, bai, urratz garrantzitsua eman dute astelen honetan Arabako eta Bizkaiko Foru Aldundiek 2023ko udaberrian proiektua behin betiko onestea eta lizitatzea espero dute eta 2024an martxan jartzea. Autobus linea berriak Gasteizko erdigunea lotuko du Foronda eta Loiu aireportuekin egunero. 2024tik aurrera, linea autobus berri batek lotuko du Gasteizko erdigunea Foronda eta Loiuko aireportuekin. 9 zerbitzu emango ditu egunero. Eta Gasteizen bertan ekonomia alorrean Michelinek produkzioa geldituko du azaroan eta abenduan zehar. Hasieran azaro arte luzatuko zen, baina zuzendaritzak iragarri du azaroko asteburu gehienetan eta abenduko zubian ere lanuzteak izango direla. Bestalde, Laminaciones Arregiko enpresa batzordeak 2 ordutako lanuztea deitu du kontzentrazioa egingo dute Gasteizko lan harremanaren kontseiluaren bidezko hitzarmena exigitzeko. Nerea Garzia, zein dagoera? Laminaciones Arregi enpresak 2006an sinatu zuen azken lan hitzarmena eta 2009an iraungi zen horren indarraldia. Zenbait bilera izan ostean ez da negoziaziorik egon eta enpresa batzordeak gaurko adiskidetze saioa eskatu du. Michelin enpresak berriz lanuzte gehiago iragarri ditu eta 1600 tona neumatiko gutxiago egingo ditu. Laminaciones Arregi enpresak 2006an sinatu zuen azken lan hitzarmena eta 2009an iraungi zen horren indarraldia. Azken urteotan enpresa batzordeak hitzarmen berri bat sinatzeko asmoa izan du, baina zuzendaritzak eskainitako proposamenak okertzen zuen egoera. Hala ere, beste hitzordu bat antolatu zuten negoziazioarekin jarraitzeko eta batzordeak eskaera egin zuen. Hala baina ez du oraindik erantzunik jaso. Hori dela eta adiskidetze saioa eskatzea erabaki du. Elkartu gara, ja daramagu 13 urte lan hitzarmen berri gabe eta behingoz ja enpresak ekartzen dituen edukiak eta merezi ditugun edukiak eta serioki hasten diren negoziatzen. Bestalde, Michelineko Gasteizko instalazioek irailaren 16tik ekoizpenak gelditu dute asteburu guztietan. Hasieran azarora arte luzatuko zen, baina zuzendaritzak iragarri du azaroko asteburu gehienetan eta abenduko zubian ere lanuzteak izango direla. Erabaki horrek eragina izango du 1845 langileengan. Hau da, plantillaren erdiaren baino gehiago ez da egun horietan lanera joango. Ukrainak sortutako krisia dela eta autoa fabrikatzen dituzten enpresak eskaera gutxiago egiten ari dira krisiagatik eta horrek inpaktua du Gasteizko industrian.
Bestalde, Erdiz Bizirik plataformak meategi proiektuaren kontrako manifestazioa egin du asteazken honetan. Bastan eta Esteribar artean kokatzen den Erdizko parajean 100 hektariako meategi bat egitea planteatzen baitu Magna Magnesitas Navarra enpresak. Gaur berriz ere, argi erran nahi dugu, herri honek ez duela onartuko, ez multinazionalen, ez gobernu arrotzen agindurik. Ez digute erran behar, ez Madrildik, ez Iruñatik, gure herri lurrak nola kudeatu eta zaindu. Ekonomia gaiekin jarraituta, Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak pobretze prozesuaren aurkako mobilizazio dinamika berri bat bultzatzea erabaki du. Ekimenak datozen egunotan zehazteko zain, datorren azaroaren 19 mobilizazio eguna antolatu du, borrokak bateratzea helburu. Euskal Herriko Eskubide Sozialen Karta osatzen duten eragileek eta sindikatuek adostu dute pobretze prozesuaren aurka mobilizazio dinamika abian jartzea. Bada, Gasteizen egindako batzarrean, plataformako kideek adostu dute azaroaren 19 borroken konfluentzia ardatz izango duen protesta egun antolatzea. Ikasturtean landuko dituztenak zehaztu dituzte eta indar berrituta heldu direla gainera jakitera eman du plataformak oharbidez, baita bileran mintzagai izan dituztenak ere. Hau da, bizitzaren garestitzea, zerbitzu publiko eta eskubide sozialen murrizketa, energia eta krisi klimatikoa guda imperialistak, zaintza sistema eta burujabetza gabezien ondorioak besteak beste. Emandako informazioaren arabera, askotariko eragileen ekarpenak aintzat hartuta, herritarrei eragiten dien pobretze prozesori aurre egin eta eraldaketa sozial erradikalaren alde aktibazioa oinarri, dinamika mobilizatzailea antolatuko du Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak urria eta azaroa bitartean. Gaiz aldatuta, Euskal Eskola Publikoa Zarro plataformak mobilizatzera deitu du azaroaren 5 Bilbon, hezkuntza legearen harira. Plataformako hartarazi duenez, naiz eta aurre proiektuak sare publikoaren aldeko zenbait neurri jaso, sare pribatuaren aldeko neurriak bere gain hartuko ditu itunak. Harre proiektu honek hezkuntza publikoa, euskara eta euskal kultura eta laikotasuna defendatzen dituela dio, baina zerbitzu publikoak privatizatzearen aldeko apustua egiten du. Sareen dualtasunari eusten dio, euskalduntzerako atzera pausua da eta ez du laikotasuna bermatzen. Hori dela eta, topagunea osatzen dugun eragileok, dei egiten dugu gizarte osoa datorren azaroaren 5ean, 5:30 Bilboko hezkuntza ordezkaritzatik abiatuko den manifestazioan masiboki parte hartzera. Euskal Eskola Publikoaren alde egin, eta lege honi ezezko borobila emateko. Eta politika alorrean Jon Kepa Parot goizean goizatera da Mureteko espetxetik. Bera bezala, 32 urte eta erdi kartzelan igarondotik, hilaren 18an baldintzapeko askatasunean aterako da Jakes Esnal.
Eta hispanitatearen egunaren arira, Espainiaren proiektu supremazista salatu du Euskal Herria Bilduk eta azaroaren 12 antolatu duten mobilizazioan parte hartzera deitu du. Hispanitatearen eguna ospatzeko Madrilen egin duten desfile militarrarekin desberdindu zuen Euskal Herriaren burujabetzaren aldarrikapena. Datorren 12an beste desfile bat egingo dugula. Desfile zibiko bat. Nun gizon emakumeak egongo dira gazte eta zarrak, irakasleak, langileak, intelektualak. Errebindikatzeko gu ez gerala ez espainolak, ez frantsesak. Gu euskalduna garela. Eta euskaldun bezala arro gaudela Euskal Herriataz. Eta gurea askatasuna dela. Gurea berdintasuna dela. Gurea elkartasuna dela. Gure proiektua ez duala inoren kontra, baizik eta Euskal Herritarren alde doan proiektua dela. Eta esatera, orain oso indartsu dabiltzen fascista guztiei, ez bakarrik que no pasaran, ez gaituztela geldituko. Euskal Herriak bere republika osatuko duela eta Euskal Herriak bere askatasuna lortuko duela. Kiroletan Euskal Pilota selekzioa ofizial egiteko eskaera berriz ere egitea eskatu dute Durangon. Erakundei eskatu diete beraien esku dauden tresna juridiko pertsonalak helburu honetara bideratzen jarrai dezaten, alderdi politikoei urratsak ematen jarraitzeko eta Euskal Pilota munduari babesa ere galdegin diote Biarritzeko mundialaren bezperan. Ondorioz, Euskal Herriko instituzio eta eragilei honako eskaera hauek egiten dizkiegu. Munduko pilota batzarrari eta Euskal Pilota Federazioei eskatzen diegu jarrai dezatela egoera honi irtenbide bat aurkitzeko lanean eta har ditzatela helburuak lortzeko bidean behar diren erabakia. Eta kultura lorrean Eusko Jaurlaritzako Bingen Zupiria Kultura eta Hizkuntza Politikako sailburuak Euskadi Literatur Sarietako lehen 3 irabazleak nortzon diren argitu du Nerea Gaztea eta 3 emakumeak gainera. 3 emakume izan dira aurtengo Euskadi Literatura Sarien irabazleak. Euskarazko literatura saria Usue Paolazak eta Biurguneko Naza liburuak jaso dute. Euskarazko haur eta gazte literatura Leire Bilbauk eta Barruko Hotza liburuak jaso dute eta azkenik literatura lanaren ilustrazioa Maite Mutuberriak eta Irrimola liburuak jaso dute. Datorren astean iragarriko dituzte falta diren sariak eta azoaroaren 24an izango da saria banatzeko ekitaldia Tabakalera zentroan. Eskerrik asko Nerea, baina zuzen irabazleaekin izan gara gaur goizean eta aurrez zurren entzungo ditugu Usue Paolaza, Leire Bilbao eta Maite Mutuberria. Liburu honek kontatzen du ume baten egunerokoa, soinu banda baten bidez. Hau da, esnatzen denetik, lokartzen den arte, bere inguruan dituen soinu, zarata, musikak hartu eta horiekin poema bisual eta jostagarriak egiten du. Eta zer erabili ditugu? Batetik kaligramak eta bestetik onomatopeiak. Irrimola da jolasteko liburu bat, oso ume txiki-txikiendako eta bertan aurkituko dituzte 8 protagonista, kalera doazela jolastera eta iragartzen dute irrimola datorrela. Zer da irrimola? Irria eragiten duen zirimola. Kontatzen dituztu gauza asko, ipuiak direlako, 9 dira eta bakoitza independentea da. Uste dut gai batzuk aukeratu behar banitu arrostasuna izango litzakela nagusia, lurrek bere inguruarekiko, bere buruarekiko, sentitzen duen arrostasuna
boterean dauden diskursoak bereekin talka egiten dutenean, arrostasuna edo egokitu ezina individu ahul bat izanik makroestruktura guzti horien azpian, eta esan dudan ze aukera dago hor duintasunerako edo moralerako edo koherentziarako. Eta kulturarekin jarraituta, badakizue ostegunero hitzordua duzuela hemen Hamaika Telebistan musika zuzenean saioarekin, hain zuzen gaurkoak azter dakarren jakiteko bat egingo dugu zuzenean Koldo Otamendi aurkezlearekin. Eguerdion, Koldo? Egunon. Beno, gaurkoa potente dator, ezta? Hain zuzen ere, hardcore.inuekin. Bai, alaxe da, gaurkoan musikalki giro odalkorrak nagusitu dira gure saioan, Bazka talde izango da protagonista, musika estenako Zakur Zaharrek osaturiko musika talde berria, eta hoiz izango da gure gaurko saioaren zutabe nagusia. Zakur Zaharrek aipatu duzu izan ere ibilbide luzeko musikariak batu dira, ezta? Bazka taldea osatzeko. Bai, dena badugu logika bat, ez? Bilakaera baten ondorio sortzen da Bazka taldea, berez taldeko 5 kideetatik 4 Estrikaia taldean ibiltzen ziren urteak atzera, eta Estrikaia bezala argitaratu bertzen disko hau, gertatzen dena da diskoaren bilakaeraren ondorioz eta batez ere baterijole bezala Galder Izagirre sartzearekin batera Estrikaia zena Bazka bilakatzen da eta diskoa izen horretan argitaratzen da. Diskoaren izena Basoaren ilunean dantza, horixe disko berria gainera, lehen diskoa, zer esan dezakezu honi buruz? Diskoa musikalki kokatu daiteke hardcore punk estenan, hardcore musika da nagusi, punk jarrera handia da, gero badira pasarte batzuk, bagian stoner giroak ere kokatu daitezkela, eta beste batzuk ahotsetan batez ere melodia gehiago daudenak, Estrikaiarekin alderatuta, erritmo ez dira hain azkarrak, Estrikaiaren abiadura izugarrizkoa zen, eta diskonetan badira kantu azkarra, baina era berean badira bezalako doinuak ere, eta hori asko berazten du diskoaren azken emaitza. Irudetan ikusten ari gara, Gasteizko Geldorado aretora gerturatu zaretela, taldearen lehen emanaldira hain zuzen, eta bertan izan zaretela beraiekin, reportaia grabatzen ez da? Bai, alaxe da, Gasteizen bada areto bat, Geldorado izena du, euskal musika estenan oso gareto importantea da, batez ere rock giroetan, atzerretik etortzen diren talde asko eta asko bertan dute geralekua, eta bertako estenaren parte importantea da, ez? Oso areto polita da, aforo polita dauka, 300 laguneko aforoa du, eta musika bizian gozatzeko, ni uste Euskal Herrian dauden aretoen artean bakasi interesgarrenetako bat, ez? Bertan izan ginen, talderenengo emanaldian, soinu proetan izan ginen, irudiak hartu genituzten, elkarrizketak egin genituen taldekidei eta gaueko kontzertuan ere, irudi batzuk jaso genituen guztiarekin, reportaje mardul bat osatu dugu, gaur gauen ikusteko aukera izango duzuena, gabeko 10:00 aurrera hemen, Hamaika Telebistan, eta sarean barna ere nahieran hamaika.eus eta bestelako sareetan, eta nik usten dut gaur saio ikusteko tapoiak beharrezkoa izango dira belargitarako. Hitzordu horrekin geldituko gara, eta gainera aipatzea gaurkoan musika zuzenean saioaren bitartez Bazka taldea sakonean ezagutzeko aukera bai, baina asteburuan zehar ere hitzorduak daudela Tolosan eta Ziburun esaterako joko dutelako. Beno, Koldo Otamendi, eskerrik asko gurean izategatik beste behin. Halaxe da, mi esker. Musika zuzenean gaurko saioaren aurrerapenarekin usten zaituztegu eta segituan itzuliko gara. Eguneko elkarrizketa nagusiarekin Inazio Oyarzabal izango dugu gaur, sareko bozeramailea. Orain arte. All the time, never,
Egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu horretarako gaurkoan gurekin dugu Inazio Jarzabal, Zareko bozeramailea, eguerdion. Eixo, eguerdion. Beno, zer esana ematen jarraitzen du atzoko egunak, urriaren 12ak, elkarbizitzarekitzako bidean zein iritzi duzu egun honi buruz? Bueno, beti izan da egun bat, ez, alde horretatik, konfrontazio pixkate sortu duen egun bat, eta oraindik horrela jarraitzen du, ez, garbi dago, elkarbizitzaren norabidean pauso ezberdinak eman behar direla, eta gai hontan ere, eta egoera hontan ere bai, nik uste eta adostasun batzuk iritsi behar direla, eta errespetuzko erabaki batzuk hartu beharko diela. Elkarbizitzaz ari garela, azken hamarkadatako historiari begira gai hori mahai gainean jarri da, behin baino gehiagotan, baina salbuespenezko beste politika iraun bitartean hori ze posible dela uste duzu? Bueno, nik uste garbi dago sufrimendua eragiten duen politika bat dela, eta sufrimendua dagoen momentutikan zaila dela elkarbizitza integral bat, elkarbizitza oso bat egotea, ez? Alde horretatik guk garbi daukagu, sufrimendu eragiten duten edozein politika, edozein erabaki, irauli behar dela, aldatu behar dela, eta bide hortan behin betiko zatzean utzi behar degula, eta dena nahi degun etorkizuna eraikitze hori bultzatu behar degula, eta salbuespenezko espetxe politika bertan bera geratzeak izugarrizko pausua emango luke elkarbizitzaren norabidean. Bide horretan aurreko larun batean eman zenioten amaiera, izan bidea dinamikari, Donostian egin zenuten manifestazio eta jaialdiarekin, zerin isla izan da, izan bidea dinamikaren amaiera hori? Bueno, guretzako larun bateko irudiak berak bakarrik hitz egiten duten irudi batzuk dira, ez? Guk duela 2 urte eta erdi, izan bidea dinamika martxan jarri genunean, garbi geneukan, salbuespenezko espetxe politika amaitzeko eskatzen genuen hori, beste modu batean jendartera hartu behar genuela, modu aktibo batean, parte hartzeko era ezberdinetan, gazte jendera ere gerturatu behar ginela, ez? Eta 2 urte hauetan, 11 ekimen egin ditugu, Mediton Torretara egoera, herriko plazatara atera gera, kilometroak egin ditugu, korrika, oinez, modu ezberdinetan, eta larun batean horri amaiera biribil bat eman genion, 11etan bulebarrean ikusi ziren irudiak, ez, pixkat musikarekin, kolorearekin, da pixkat jendearen parte hartze horrekin jokatzen, jendetza bildu zen bulebarrean, ondoren Pio 12ko plazan manifestazioa hasten zen lekuan ere, plaza oso zabala da, plaza oso karretera asko dituena, eta hasiera batean ez zirudien arren gero ikusi zen, jende pila bat zegoela, eta horrek esan nahi du, garbi, jendearentzako lehentasunezko arazo bat dela, salbuespenezko espetxe politika hau behin betiko amaitzea, etorkizunari begira jartzea, elkarbizitzaren, lehen aipatu dugu elkarbizitza horren eta konponbidearen norabidean, benetako pauso garrantzitsu horiek denon artean ematea, eta oso pozik bertan ikusten ziren irudiekin garbi dagolako ditugun aldarrikapenak ez direla gutxi batzuena, baizik eta jendarte osoaren arazo eta lehentasunak direla, eta oraindik orain Euskal Herriratzeak lehentasunezko edo premiazko aldaketa izan arren, norabide bat dagoela egiteko, bide oso bat dagoela egiteko, elkarrekin egiteko prest gaudena, ikusi izan jendartearen alde zabal bat prest dagoela elkarrekin bide bat egiten jarraitzeko, eta bide hortan erabakiak hartzen dituzten administrazio eta instituzioek atzetik datuzela eta berandu datuzela, baina bide hori hartu beharko dutela. 2 urteko bidea, aipatu duzun bezala, eta larun batean amaiera eman zitzaiona, Euskal Herriak dituen biztanle beste kilometro eginda. Nolakoak izan ziren azken kilometro horien sentsazioak? Bai, azkenean erronka potolo bat zen, ez? Eta, kilometroak baino gehiago guk desio genuna zen jende askok parte hartzea kilometro horiek egitean. Eta esaten dizutena, bulebarrean, bizikleta bat jarri genuen DJ batzuekin, eta kolore ezberdinak, eta, hilara ezberdinetan, nahiko politak izan ziren, jendeak ere irudikatzen zuelako zer egiten ari zen, 2 urte eta erdiko ibilbide bati, amaiera bat ematen ari zela, eta guzti hortan, beraiek parte zirela, jende guzti hori, edo bertan parte hartzen zuten mundu jende hori, ekimen horren parte zela, ekimen horri amaitzearen parte zela, eta nola ez, aldarrikapen horiek kaleratzearen parte zela. Eta gizartaren babes horretan ere, babes politiko, instituzionalak, sindikatuak ere izan ziren, zein da balorazioa? Bai, hori da, azkenean izan bidea dinamikan ere askotan aipatu dugu eraiki den konsensua, konsensu horren baitan aktibo edo bentsat konsensu hori kalera ateratzeko gaitasun hori ere 2 urte hauetan
hainbat ekimenetan isladatu da, eta guk uste dugu garrantzitsua zela ere larun batean hori isladatzea eta hori benetan erakustea, ez? Eta oso pozik gaude, azkenean sindikalgintza osoa zegoelako bertan Donostian, arlo politikoan ere orain arte jaso dugun babes berdina jaso dugulako modu batean edo bestean. Donostin egonda edo gure aldarrikapenekin bat eginda, azkenean irudikatzen dugu sensibilizazio ezberdinak ere bide honetan arraun egin nahi dutela, bide honetan daudela eta bide honetan jarraitzeko beharra ere badagoela, ez? Beraz, guretzako izan bidea izan den aniztasun horren isla ere izan zen larun bateko ekimena eta horrekin ere sentsazio honekin. Ekimenaren amaierarekin batera, ia amaierara heltzen ari da ere urruntze politika, etxera bidea agertu bai, baina oraindik ere gelditzen da, ez, egiteke, larun batean bertan aipatu zenuten ez, oraindik badirelako euskal preso batzuk basakabanatuta daudenak, zeri egozten diozu tantaka etortzearena? Bai, garbi aipatzen dugu beti gure aldarrikapenen lehen puntua Euskal Herriratzeak dela, eta hor oraindik 37 preso dira Espainiako kartzeletan daudenak, beraz hori zalantzarik gabe gure lehen aldarrikapena da. Eta garbi erakutsi genuna edo ikusi genuna zen aldaketa hau ez datorrela egun batetik bestera, ez? Aldaketa hau, 34 urte luze iraun duen urruntze politika horren aurrean, eremu ezberdinetan, modu ezberdinetan, jende pila bat egon da hori salatzen, horren aurrean aktibo, desberdinekin hitz egiten, elkartzen, eta azkenan hori denon lanari esker ere bada, gai hori pilpilean mantentzea, gai hori aldatzeko kalean egotea, eta egia da ere azkeneko denboretan, beste eremu batzuetan ere bai, eremu politikoan ere, beraiek ere beraien lehentasun lerroetan jarrita arazo hau, Madrideko indar korrelazioak ere baliatu dute aldaketa horiek ematea. Guri gustatuko litzaiguke askoz azkarrago izatea, baina egia da ere pixkanaka etortze horri ere positiboa dela gauzatzen baldin bada guztiz denak Euskal Herrian egotea. Baina pixkanaka etortze hori, imaginatzen dugu azkenean erabakiak hartzen dituztenek ere beraien orekak ere mantendu beharko dituzela eta beraien interes propioak ere izango dituzela, eta gure lana dana da, gure beharra zein den erakustea, behar hori arlo politiko instituzional eta eremu guztietan isladatzea lehentasunezko kontu bat dela eta bultzatzea erabaki horiek lehenbailen hartzea. Ezin ahaztu ez, prozesu honetan senideek, familiarrek, ondokoek jasandakoa, bereziki aipatzekoa motxiladun umeen kasua, ez da? Bai, azkenean salbuespenezko espetxe politika honen jopuntu nagusia beti senideak izan dira, ez? Azkenean senideak izan dira, sufrimendu hori pairatu dutenak egunerokotasunean, eta zalantzarik gabe oraindik ere horrela izaten jarraitzen du. Kasu horretan, bai senide adinduak, askotan bidaiatu ere ezin izan dutenak eta beraien senidea ere ikusi ahal ezin dutenak eta baita txikienak, guk duela urte batzuk ja lanketa hori hasi genuena motxiladun umeen dinamika osoarekin aipatzea, beraiek azkenean beraien gurasoekin, aitarekin edo amarekin egoteko ezintasuna, komunikazio hori mantentzeko ezintasuna, eta azkenean horrek eragiten duen guztia, ume bati eragiten dion guztia, ez? Azkenean horre ere informe ezberdinak egin ditugu, profesional ezberdinekin egon gera, eta hor garbi ikusten zen oso momentu bortitzak bizi zirela. Aipatu duguen batetan, 3 urte betetze hori amarekin banatzen duten momentu hori, ez? 24 ordu egotetik. Hilabetean egun bat egotea, hilabetean ordu batzuk egotera, ez? Hori oso gogorra zen, eta behintzat motxila hori arindu da, motxila hori behintzat ustutzen saiatua, beste gauza batzuetaz betetzen dugu, ez? Larun batean Porrotxek ere egin zuen ekimenean hortaz egiten zuen, ez? Orain Euskal Herritikan, familia harreman hori osatzea dator, legeak dioen gradu progresioni bilbidean ere, beraien arteko komunikazio hori mantentzea erabakiak ere etorri behar dira, eta askotan esaten dugun zama hori behintzat arindu dela uste dugu. Behin baino gehiagotan nabarmendu duzu ez, salbuespenezko espetxe politika honen jarraikortasunaren oinarrian lege batzuk egon badaudela, eta horiekin amaitza ere badera lehentasuna. Bai, hori da, azkenean ertz ezberdin asko ditu salbuespenezko espetxe politikak, eta hor daude 7.003 legedia, badago beste legeren bat ere bai, hori aldatu egin beharko litzatekela, lege horiek oso momentu konkretu batean sortu ziren lege batzuk zirela, giza eskubideen kontrako lege batzuk direla, hor lege horrek
bere egiten duelako azkenean bizi osoko zigor bat, 40 urteko kartzela zigorrak, hor ere badago zigor horiek zertan oinarritzen diren, ez? Torturapean esandakoak edo torturapean ateratakoak badira zigorra izateko oinarri bat, ez? Eta hori ere azkenean Europako giza eskubideen batzordeak dioen bezala hori ez giza eskubideen errespetuzkoa, ez legezkoa, ez? Hori guztia eraldatu egin beharko da. Nik uste horregatik esaten dugula, bide bat egin behar dugula, bide bat elkarrekin egiten jarraitu behar dugula, eta bide hortan badaude oztopo handiak, eta oztopo guztiak denon artean gainditu beharko ditugu. Horien artean esaterako gradu aldaketetan eta baimenetan badaude oztopo batzuk, ez da zerari da gertatzen? Bueno, guretzako duela urtebete eskumenak Madrildik Gasteizera ekarri izanak pauso positibo bat da. Garbi dago hemen Gasteizen erabakitzeak gertutasunagatik eta arrazoi ezberdinengatik onura asko ekartzen ditula. Egia da ere bai, bigarren graduan dauden presoak baimenak jasotzeko baldintzetan badaudela jasotzen dituztenak, baina badaude baldintzak beteta ere oraindik baimen horiek ez dituztenak, ez? Orduan hor badago oztopo bat oraindik gainditu beharrekoa. 3. graduan egonda ere bai, badaude beste oztopo batzuk, ez? Batzuk baldintzak beteta 3. graduan egon beharko lukete, baina oraindik ez daude, ez? Orduan hitz egiten ari gera 30 bat preso badaudela 3. graduan, baina 75 bat edo egon beharko liratezkela. Orduan, hor badaude oztopo ezberdinak, Gasteizen egoteak desblokeatu du egin batean gai hori ikusi delako legearen bide hori egiteak ez duela inungo kalterik, egin daiteken zerbait dela, baina orain egia dena da geratzen dela parez pare irekitzea eta baldintzkoa guztiak betetzen dituztenei bere eskubidean jabe dagokion gradua ematea, dagokion baimenak ematea eta edo baldintzapeko askatasuna ere jaso beharko luketela. Eusko Jaurlaritzak espetxe kudeaketaren eskumena jaso eta urte betera balantzea da 457 presori onartu diotela 3. gradua eta horietatik 25 direla EPPK-koak, zein da balorazioa? Bueno, aurrekoan aipatzen genuen bezala, balorazio sakon bat egitea ez da erreza, urtebete da, eta urtebete guretzako asko den arren, instituzio batean gauzak eraldatzeko, urtebete ere ez da horren besteko denbora, baina balorazioa positiboa da aipatu detenagatik, ez? Blokeo ezberdinak desblokeatu direlako eta ikusi delako egin daitekela. Arlo negatiboa guretzako baldintzak beteta oraindik asko daudela eskubide horiek ez dituztenak, ez? Orduan guk garbi daukagun norantz jo behar dugu, Gasteizek norantz jo behar du eta ze erabaki hartu beharko ditu, jakin da ze zailtasun dauden ere bai, hor ere ikusi ditugulako gradu regresioak, Audientzia Nazionaleko Fiskaliak etengabe errekurritzen ditulako 3. graduak, eta horrek ere atzera buelta bat ere ekarri duelako, kartzelara bueltatu behar izan direlako hainbat preso. Eta nik uste dut, zailtasun bide bat egiten ari dela, bai Euskal Herriatzeak, bai honetan guk nahiko genukena, baina motelago, baina egia da egiteak berak ere baduela balioan jarri behar degula eta guk horretan bultzatu behar degula eta kaleak berak edo jendarteak ere horretan bultzatu behar duela eta guretzako larun batean garbi ikusi izan jendartea iritsi dela etorkizunari begira dagoela eta iraganeko arazo hauek jada zarkituak bezala ikusten ditula, naiz eta lehentasunezko arazo bat izan hori aldatzeko, baina instituzioak oraindik atzerago daudela eta pauso horiek berehalakoan eman beharko dituztela. Azkenean denok daukagu buruan ere bai ez, urtebete barru Madrilen hauteskunde batzuk egongo direla eta horrek ere dena hankaz gora jar dezakelako. Orduan gure mezua garbia da eta da bihar ez utzi biharko gaur egin dezakezuna, ez? Eta espero duguna da Euskal Herriatzekin hori ematea eta Gasteizek hartu behar ditugun erabakiekin ere pausoka horrela izatea. Salbuespen espetxarekin, espetxe politikarekin amaitzeko beste korapilo batzuk ere, oraindik ere argitzeke daudelako, esaterako 70 urtetik gorako presoen hauzia edo zigorraren 3 laurdenak betea dituztenak, esaterako gaurkoan bertan adibide bat Ion Parot kartzelatik atera da, ez? 71 urte dituen presoa eta 52 espetxean egin dituena, adibide bat baino ez? Bai, hori da, azkenan leheno aipatu da bezala, ez? 40 urteko kartzela zigorrak bere egiten dituen lege bat badago, eta horrek esan nahi duena bizi osoko zigor bat betetzen dutela, adinduen presoen sufrimendua etengabekoa da, azkenan kartzelak ez daudelako egindak
adineko pertsonentzako, badaude 3 ordenako eta dituztenak, baina badaude ere bai beste arazo batzuk, beste egoera batzuk, ez da, Frantzian zigorra bete dutenei, Espainian ez zaiela akumulatzen, eta orduan zigorra 2 aldiz betetzen ari direla, ez? Orduan hor badaude ertz asko, denon artean gainditu beharko ditugunak, pixkanaka gainditu beharko ditugunak, zalantza egiten dut denbora honetan Madriden hauteskundei begira jarrita egonda, ze puntura arte lortu halko den hori, baina garbi daukatena da ere, datozen denboretan ere, han dauden indar korrelazioak daudela, guk gurera jo beharko genukela, eta guk Gasteizko parlamentuan, kalean eta eremu guztietan, saiatu behar gehala erakusten hemen ez dagoela inongo arazorik, hemen ez dagoela inongo arazorik aldaketa horiek emateko, ez dagoela inongo arazorik politika horiek iraultzeko, guk garbi daukagulako sufrimendua eragiten duen guzti hori atzean utzi behar degula, atzetik datozen arazo guzti horiek gainditu behar ditugula, eta denon artean elkarbizitza eta konponbide bat eraiki behar degula. Beste kontu bat ere, bergizarteratzeari buruz, zein iritzi daukazu? Zein utzune dira edo zer egin beharko litzateke bergizarteratze hori indartzeko? Bueno, legeak dioen graduen progresio hori horretara begira dagoela esango nuke. Ados egonda edo ez hori da legeak dioena eta hori da gradu progresioen oinarria. Lege aipatu bezala, 3. graduan daudenak edo baldintzapekoan daudenak erakutsi dute ez dagoela arazorik horrelako egoera bat emateko euskal presoekin ere, eta uste dena da hori inongo oztoporik gabe utzi behar zaiela egiten euskal presoei, ez? Gero egia da, zailtasun asko ematen direla, azkenean gugat salosperezko espetxe politika hau dator euskal presoak lehen gradu batetik egotetik, hau da, inongo bergizarteratzeko aukerarik gabe, 23 urte ziega batean egotetik, 24 ordu kalean egotera, 27, 30, 23 urte eta gero. Hori, psikologikoki hori izugarria izan da. Oain, legeak dioen bidea utziko balitz, nik uste horrek ere aukera ematen duela pixkanaka kalea ezagutu, kalean egotea, lan baimenetan ere, lan mundura ere sartzeko aukera ematen duela, eta nik uste behintzat naiz eta igual nik beste politika bat hartuko nuke eta bergizarteratze hori naturalago eta askoz erreztuko nuken, orain dagoenak utziko balitzaieke presoei asko lagunduko luke bergizarteratze hori errezten. Izan bidea dinamikaren amaiera helduta, aro berri baten hasiera izango da, behintzat beste hitzordu bat jarri duzue dagoeneko, urtarrilaren 7ko manifestazioa urteroko hori. Bai, lehen aipatu dudan bezala, oraindik oztopo asko daude gainitzeko eta bide oso bat egiten jarraitu behar dugu, beraz bidean eta lanean jarraitu beharko dugu herriz herri, auzoz-auzo. Baina bai guretzako egia dena da, fase bat amaitzear dagoen honetan, tamalez ezin dugu esan fase bat amaitu denik, guretzako fase bat amaituko delako denak Euskal Herrian daudenean, baina dinamika honekin nahi genuena, amaiera biribil bat eman diogula uste dugu, jaialdiarekin berarekin ere, kontzertutako irudiak ere bai, guretzako izugarriak izan direlako, behintzat, jendarteak erakutsi duelako, parte izan delako, Euskal Herriratzen behar horretan, presoei beraiek ibilbide hori egite uste horretan, eta esan bezala guretzako fase bat amaituko da denak Euskal Herrian daudena, baina dinamikaren amaiera hau behintzat eman nahi genuen azkenean gure dinamika, gure ekimenak ere bai, garatzen joan behar geralako, eta gu ere gaudelako begiratzen etorkizun hortara, etorkizun horretan egongo diren oztopo horietara eta pausoak ematen jarraitu behar dugulako. Baina zeo Oiarzabalzareko bozera maia, mila esker Hamaika telebistara gerturatzeagatik beste behin. Bai, zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta gogoratu, Sare Herritarrak urriaren 8an egindako jaialdien kontzertuen bildumarekin, saio berezia eskainiko dizuegula, Banda Zabala saio honen zuzen ere, larunbatean eta igandean ikusgai izango duzuena, arratsaldeko 8etatik aurrera.
zer ziren aurgineneko udak izozki urdina artean argiak eskuan mamuaren etxean gauez sartzen ginenean beldurrez lagunaren oean eternala zen uda luzea mamuak izozkia beldurrak miaskatzen ta denborak bereizi gaituenean faltan zaitut nere aldamenean laguntzienak ez ezagun direnean bereizi da bizitza bakoitza bere bidea Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin.
Espainiak eneza nietatik begietatik ez dezan nortzeztu bila zietik zartzen igaro zurekin izateko desiru zurekin izateko desiru na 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 zurekin izateko ikara zurekin izateko desiru na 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 zurekin izateko desiru zurekin izateko desiru na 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 zurekin izateko ikara zurekin izateko desiru na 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 Egunero lege solasaldiari ekingo diogu, horretarako gaurko gonbidatuak ditugu alde batetik Zuriñe Rodríguez, eguerdion. Eta Ibon Meñik, eguerdion. Bueno, atzoko egunari begira hasiko gara, ez zuzen urriaren 12, hispanitatearen eguna, hainbat harimutur dituen egun hori, eta, bueno, hainbat ertzere, ez dakit zer nabarmendu nahiko zenuketen lehen begirada batean, atzokoari buruz. Bueno, egunak berak nik uste asko zaten duela, ez? Ze izen deitura jartzen dioten egunari. Hispaniteta eguna, bere momentuan Arrasaren eguna, Guardia Zibilaren eguna, Pilarikaren eguna, Elisa, indarre represiboak, nazio identidadea, imperialismo edo imperio baten, ez? Kutsu bat edo izandakoaren narratiba baten aplikazioa, eta gaurko errealidaderekin guztiz anakronikoa den errealidade batez. Baina zoritzarrez, bero horretan indarrean dagoena. Eta inendi batean nik uste dut, Espainiar zen horren horiteko ez, aldarrikapenerako eguna bihurtzen dana, baina apurtxuetez, arrakalatu ez gero, pentsatu beharko genukena da, zer dan ez, aldarrikatzeko daukan eguna ez. Eta asko nabaritzen da, eta, bueno, ez, boxek orain dela hilabete edo egun batzuk egin izan duen horiteko ekitaldia horren lekuko ez, asko aldarrikatzen du, bere iragan, imperio handi baten iraganaren zena, eta galdetu beharko genioke ez, gaurko egunean, nolaiteko imperialismo jarrera horren atzean zapaldu izan dituzten herrialde guztietatik, nork faltan botatzen duen gaur egun imperio hortako partez izateak, ez, edo beste bat ere esan da, ez, nork faltan botatzen du Spanish Commonwealth bat, ez, munduan, eta uste dut inor gutxik egiten dutela. Oso kuriosoa da, desfile militar bat eta piperpotoa galiketan dienen bitartez islatzen dutela bereien noiteko identidaderen eguna. Eta Euskal Herriera aplikatzerako momentuan edo Euskal Herriera etortzerako momentuan, justo noiteko talka bat edo ordezkatzen duena. Besteak beste, desfile militar horren bitartez, proiektu espainiar militarista bat islatzen dutelako, eta justo Euskal Herrian, horren aldean, badaudelako bi errealitate baitere talka egiten dituztenak, ez? Batetik, soziologikoki, proiektu militarista horren noiteko aurkakotasuna, edo horren aldentze noiteko jarrera zabal bat badagoela. Nez eta gero gobernu ordezkaria gora erregea eta gora Guardia Zibila adirazi, ez du inor ordezkatzen Euskal Herrian, edo oso jende gutxi ordezkatzen dute horrelako aldarriek, soziologikoki horrela demostratua dagoelako, eta beste aldean, zeren bitartez esartzen da. Eta oraindik orain, Euskal Herriak segitzen du izaten, indar okupatzaile eta indar armatu edo segurtasun indar polizial gehien daukon lurralde bat, erratio kopuruaren arabera, gehien daukan lurralde bat, ez? Eta nola gaitere horrek ordezkatzen du zein dan errealidadea. Eredu baten inposaketa bat armen eta indar okupatzaileen bitartez,
eta nolabait ere horren atzean dagoen oiteko bestelako jarrera bat ez duena bat egiten. Eta hori inposatzen zaigu horrelako egun batean. Azkeneko apunte bat, nahiko kurioso dalako baitera azpimagarria, testu inguru berean, justo gaur eguneko estatus-quoa, gaur eguneko eredua, mantentzen edo errepikatzen edo berproduzitzen duten bi alderdi estatuek, justo momentu honetan, adierazten dutela, judikateron inguruko negoziaketa bateri ekingo diotela Espainia egunean testu inguruan, ez? Eta baitere horrek ordezkatzen du proiektu militarista baten aurrean ez dagoela proiektu demokratizatzaile bat. Besteak beste horrelako indar alderdiek judikaturen norabidea eta etorkizuna erabakitzeko negoziazio eskema irtsi baten baitan osatuko dutelako. Eta nik uste horrek asko dirazten du. Eskerrik asko, Ibon, Zurine, zure ustez? Bai, nik uste Ibon oso ondo azaldu duela, ez, eta atxo nik uste materializatu intzala eta ikusi genuela justu berak azaltzen zuena, ez, batetik desfile militarra, alegia militarismoen, eta gaur naton eztabaida bat egonen ari da, Ukrainiara begira zenolako estrategia eraman, eta nik uste Espainiak oso ondo erakusten zuela atxo, ez, ze puntura arte ejerzitoa da Espainia bera definitzen duen sujetua edo agentie, baina liberean ere desfile horretan ausentzia batzuk ikusi genituen, historikoak direnak etzen egon lehendakaria, eta ere zen egon bere Aragones Generalitateko presidenteak hori erakusten du Espainia proiektu horretan, badaudela behintzat bi leku, bai Euskal Herria, bai Katalunia, ez direla bat eroso sentitze marko horretan, hau badakigu horrela dela, baina atzo ere materializatu dintzen, niri oso esaguratzua iruditzen zait komunikabideak ikusten ditugunean eta notiziak ikusten ditugunean eta esaten dutenean ohikoa diren ausentziak, ohikoak badira, hori erakutsi nahi du errealitate bat dagoela, hori alde batetik, ez? Eta egia da, azken urtetan, eta uste dut zoriontzekoa dela ere, oso ondo erakutsi da, ze puntura arte gaurko eguna kolonizazioaren, atzoko eguna barkaia zuen, kolonizazioaren eguna zela, ez? Eren egia da, eta nik uste dut eskerrak honetan autokritika bat egin behar dula, ez? Askotan bai egin degula Espainiaren iruditegi horri kritika, baina ez diogu kolonialidadearen beste alde hori kritika egin, ez? Eta egia da Espainiaren imperioaren ospakizuna dela, kolonialismoarena, baina kolonialismoa ez da desagertu. Alegia gaur egun igual ez dago Espainiaz Commonwealth deitu genezake hori, Inglaterrarekin alderatuta ez dena hain esaguratzua, baina gaur egun kolonialidadea badago abian, ez? Deitzen digu beste modu batez, internalizazioa deitzen dute batzuk, ez? Baina Euskal Herriko eta Espainiako enpresa asko Latinoamerikan darea adibidez, bertako errekurtso natural guztiak kentzen, eta hori da kolonialismoa. Kolonialismoa ere bai da lege espezifiko bat Espainian abian dagoena, estrangeria legea dana, zeinetan esaten duena, pertsona batzuk besteak baino eskubide gehiago dakate segun eta non jaio diren ikusita, eta kolonialismoa da bake deitzen dioten prozesu militar horiek, ez beste herrialde batzuetara jun bakea inposatzera, ez? Eta orduan nik uste atxo ere hori islatu zea, ez? Zoritzarrez ez kontran, ez? Sorionez, badago erresistentzia indigena oso potente bat Amerika Latinan, eta ere Espainiako eredu horri erresistentzia oso interesgarria ere Euskal Herrian, ez? Eta nik uste dut guzti hori iraultzea, ikusiko ditugu urteak eta urteak horrelako desfile kasposoak esango nuke, zen gaina gaurko eztabaida eta kongresuan ikusi dugu eta atxoko notizia, urtero daukagu notizia batzutan dira parakaidistak, atzokoa zen, santzet, berandu ailegatu zela, erregeak, eta erregeak bere Rolls Roycean, nik ez dakit zer da, nik atxenteratu nintzen zen Rolls Royce bat, porque ennekien, imaginaztazu ez, non daude haiek eta non gaude gu, eta beti date horrelako anekdota anakroniko eta kasposoak, ez? Eta nik uste dut hori erakusten digula zenolako eguna da ere, urriak 12, ez? Eta horrekin lotuta ez, eta atzoko egunaren ospakizunaren arira, Madrilen egindako desfile militar horren arira ere, diru aldetik ez, zer esana ere badago, ez? Aurrekontu sozialenak aurkeztu berri dituzten era berean, baia 1,5 milioi baino gehiago
gastatu dutela, ez, horrelako desfile militar bat egiteko, eta Zurinek aipatu zuenaren ondotik, ez, noiz arte izango da desfile hori Espainiar estatuan, ez, anakronikotzat ere jo daitekena, eta kritika ugari ere jaso dituena, eta baino gehiagotan urteroz. Bai, pastena baita ere, lehen apunte bat indeu, eta zoritzarrez gaur egun, jendarte, ez dakit ez, ikuspegi oso militarizatuak gehientzen ari direla baita ere, ez da ordain, nola baita ere horrelako jokabidek ez duten bestelako, txokea sortarazten dute leku batzuetan edo sektore batzuetan, baina beste batzuetan oso onartua eta oso babestua bada, ez? Eta pentsa, ez? Igual, Espainiar ikuspegitik emon dizaigun buelta, ez? Pentsa dezagun, ez? Horrelako egun batean, horrelako desfile militar bat ez egitea Espainian, ez? Eta zelako, seguramente, ez da beha sortaziko luke. Karo, gure ikuspegitik horrek kriston aldea sortarazten du, ze niretzako, erabat anakronikoa badaz izetaz aratau, gainera ez, proiektatzen duelako zure noraiteko, ez? Aurrera begira daukazun ikuspegiaren, ikuspegi jendarte bezalako ikuspegiaren uteko ardatza, ez? Zurinek aipatu du baitere, eta ejertzito erdigunean jartzeak orduen asko esan nahi du, ez? Nor zer jarri barko genuke, ez? Erdigunean, zuk irudikatu nahiko zenduken jendarte ereduaren baitan, ez? Eta orduen seguramente, bestelako politika batzuek hartu erguluk dezentralidadea. De hecho, aurten ez, normalan desfilea eta gero beti, ez dakiten Moncloan edo ustete erregen etxean sortzen da horrelako besak manos edo deletan, eta aurten gonbidatuak ziren adibidez medikuak, edo gizarte langileak ikustarazteko COVID-19aren eroiak direla, ez? Baina kalean gu ikusi duguna da indar militarra. Eta hori da erakusten duanan, ez da desfilea, da indar militarren erakustaldia, ez? Eta hau adibidez, guain dela gutxi ikusten genuen Moskun, eta irudi horiek egiten zizkigun horrela de, zer esan nahi duna zen, desfile horrek erakusten diguna ez da bakarrekan agertzen dira hor kabra batekin edo delako batekin edo, ez? Eta trajeak eta delakoak baizik eta guda bat badago hemen gaudegu eta horrela egingo diogun aurre. Ari digute estrategia oso zehatz batetaz hitz egiten, ez? Eta ia da antimilitarismotik kritika handia intzaiola ejertzitori, eta nik uste dut hori dela bizik interesgarria, baina ere egin behar da alternatiba bat, ez? Ejertzito gabeko herria nolako herria da, zertarako balio du ejertzitoa, gerra badagoenean, eta orain Ukrainiaz hitz egingo dugu, eta aukera edukiko dugu, gerra badagoenean, nola egiten diogu aurre gerra hori? Zer da defentsa eta zer da ofensiba? Eta horren inguruko eztabaida bat egotie ezinbestekoa da, naiz eta atzokoa oso estetikoa den, ez? Baina estetika horren hartzean ikustu etika politika handia dagoela, ez? Eta hori da kezkatu behar gaituena. Atzoko egunaren arira, Nafarrako lantaldea Sabino Kuadra abokatuarekin izan zen, berarekin luze hitz egin zuten egun honek esan nahi duenaz, imperialismoaren salaketa egin du, Frankoren herentziaz ere aritu da Gordin. Entzungo dugu lehenik eta ben, eta gero nahi baduzue komentatuko dugu ere. Hispanitatearen eguna nik esango nuke fraude hutsa dela. Estatu espainola dela herri bakarra non egun horren kutsua edo atxa imperialismoari lotuta dagoela. Frankoren herentzia aspekturik gogorrena eta txarrena ez da polizia eta ez da guardia zibila, baizik eta judikatura. Eliza, monarkia, ejertzitoa, hizkuntza eta kultura, beti izan tiran taburute baten patak, bi horiek. Eta nik uste dute gaur egun ere, naiz eta beste kontestu batean kokatuta egon, nik uste dute segitzen dutela boterean. Erraiak ezagutu gabe, berririk ez, eta pertsonarik ez. Hortxe Sandra Urralankideak egin dion elkarrizketaren satitxo bat, hemen mahai honetan atera diren gaietako batzuk errepikatu ditu, ez dakit zerbait gehiago gaineratu nahi duzuen, edo bestela beste lerroburu batzuei ere erreparatuko diegu, izan ere
gaurko eguneko lerroburuetako bat eta hitzordu garrantzitsu bat da Siemens Gamesaren hitzordu hori, ez? Arratsaldean bilduko direlako Samudion, Siemens Gamesaren zuzendaritza sindikatuekin hain zuzen ere, kaleratzeak iragarri dituzten ondoren, ez? Aipatu dute 2009 enplegu murrizteko plana izango dutela, mundu osoan hori, Espainiar estatuan ia 500 izango direla, baina oraindik inor gutxi daki, ez? Zenbat izango diren, non izango diren, hain zuzen ere, badakizuen ez Euskal Herrian enpresa estrategiko bat da, hainbat eta hainbat langile ditu, gehienak Nafarroan, beraz ikusteko dago, ez, kezka ere badago, orain arte jakin dena da, badirudien ez, ofizinako langileetan izango direla murrizketa horiek, baina ikusteko dago ez nolako prozesua ematen ari den, baina argi dagoena da, urte hasieran zeuden kezka horiek argitu direla, ez, eta aurreikuspenak egin direlagi. Zer uste duzue? Eta gainera, ez da lehenengoko aldia, ez? Zu justu indepatu duzu, ez? Samudion elkartuko direla, eta, bueno, nizatez gainera, Samudionokoa dana, zeroren badakitzer dan munstroa daukan planta guztia, eta aurretik baitere egon izan dire horrelako murrizketa planak, iragarpenak, eta batez ere oso lotuak, krisi orokor baten testu inguruen, eta moten dirien oiteko neurriak multinazional batek hartzen duen oiteko ez, erabakien araberakoa ez. Egia da zurrumurru asko moten ari direzela, eta zuke apuntatu duzun bezala ez, agian igual eragin gehiago ingokoan ekin dezake Nafarroan daukan planta, baina auskalo, baina hortaz haratago igual bestelako irakurketa bat egin beharko genuke, ez? Egia da baitere, Euskal Herrian sektore aeronautikoak badaukala bere esangura bat, eta implementazioa daukala herrialde ezberdinetan, eta modu ezberdinetan, eta zuzen eta ez zuzen gisa hainbat lanpostu badaudela, eta enpleguaren defentsa hori nola blinda dezakegunen inguruko eztabaida edo hausnarketa inbarko genuke, ez? Eta batez ere, horrelako multinazionalek daukaten nobeteko eragite gaitasuna, gure ez, ehun produktibo eta enpleguaren logikan, eta maila batean beste aldean, politika publikoetatik baitere askotan dauden oiteko edo eskuartze falta edo eskuartzetarako baitere gaitasun falta, ez? Eta batez ere, nik azpimarratuko nuke, horrelako, ez dakite, enpresa motek eta daukaten gaitasuna, daukaten edarpen maila eta mundu osoan daukaten eragina aintzat hartuta, emote direzen baitere, ez dakit, ondorio, nabarduda propia dituzen ondorioak, ez? Eta batez ere, kapitalismoaren logikak askotan sektorean dauden lehien araberako, politika ezberdinak hartzera behartuak egon daitezke, baina askotan horrelako multinazionale dauzaten derivada ezberdinetan emoten diren gertara badirela enpresaren oiteko sukursale ezberdinen oiteko lehiaren arabera baitere egiten ari direla horren inguruko planak, ez? Eta horrek daukan kalte guztierekin. Eta hori ez dugu ikusi bakarrik Siemensen, ikusi dugu Volkswagenen, adibidez Nafarroaren kasuan, ez? Volkswagenek hartzen duen oiteko bere planen arabera, eta beste sukursal batean daukan arabera, eta noraiteko lehia moduan nork pairatuko duen, ez? Kostea handiena, ez? Eta Siemensenean besteen beste eta bar. Eta horrek maila batean adierazten du, enpresa hauek nobiteko daukaten logika, evidentemente ez diotera erantzuten, ez langileen enpleguen defentsaren logikari, eta ez ere lurralde horretan egon daiteken aberastasunaren logikari, baizik eta utxutxean enpresa horret daukan interesa edo daukan edatze gaitasunaren araberakoa ez. Eta hor, maila batean, horren defentsa egin beharko luken, bestelako esku artean ukin ditzazkegun tresnak, besteak beste politika publikoak daukaten eskumen falta, edo daukaten eskumen horiek aplikatzeko ezintasunak. Horren maila batean jartzen gaitu oso jokutria garratz batean, enpresa horrek erabakiko du, langile askoren eta familia askoren etorkizuna bere logika hutsaren arabera. Zuk zer uste duzu, horrelako hitzorduen aurrean sindikatuek badutela indarra egiteko nahikoa aukera?
Bueno, nik uste sindikatuak argi eta garbi borrokatuko dute, historikoki hala izan dalako egia da, eta hau nik uste ja ohikoa bihurtu dela, askotan langilek enteratzen direla horrelako murrizketak prentzaren bitartez. Eta horrela behintzat negoziazioa gaizki hasten da, normalean, Siamensen kasuan hala izan da, zuk imaginazazu zuretan zabiltzala eta enteratzen zarela prentzaren bitartez 2000 eta piko pertsona botako dutela zula nahitan dezun enpresaz. Hori nik uste dut ja berez negoziazioa zailtzen durela. Egia da, horrendikan informazio oso getzi dakagula, gaur arratzalean gehiago jakingo dugu, baina, bueno, printzipioz bai esan da, ez, enpresaren helburua, eta hori ikusi beharkoa, dala pixkat jubilatzeko nahia duen jendearen despidoak izatea, eta baina ikusi behar da, ez? Egia da, eta berak planteatzen zuen oso ondo, ez, normalean horrelako makromonstruak edo makroenpresak erabiltzen dutela aitzaki modun batzutan krisi globalak deslokalizazioko prozesuak egiteko, eta bere kostuak abaratatzeko, zen horrelako enpresak etekinak ateratzen segitzen dutetan. Mi uste dut hemen dagoela muina, ez? Despidoak eta murrizketak aitzaki bezala erabiltzea justuki zure etekinak areagotzeko mikropolitika da. Eta nik beti honetan sakontzen dut, baina nik uste dut oso importantia dela hori ere esatea, ez? Gaur arratzalean ikusiko dugu, egia da oso informazio gutxi dakagula, eta orduan ze estrategia sindikalak aurrera eraman daitezken edo ez, esatea, orain ikuste dut oso goiz dala, ea ere ikusten dugu, baina, bueno, Siamensen enpresa jadanik bere gatazka laboralak izanen ditu beste momentu batzuetan, ez? Eta nik bai ustut sindikatuak zentzu horretan ados ez badaude patronalak esaten dienarekin, seguramente mobilizazioak, ez dakit grebak edo, baina bai mobilizazioak deituko dituzte. Dena den Siemens Gamesaren kasutik aratago aipatu duzuen, ez adibide bat besterik ez delako egia da, ez, bizi dugun testu inguru ekonomiko eta sozialari helduta hainbat eta hainbat enpresa horrelako prozesuak bizitzen ari direla, ez hori bakarrik inflazioarekin lotuta ere pobrezian sakontzen ari garela, soldatak ez direlako igotzen ari KPI-aren arabera ere, eta egoera guztia honen aurrean Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak iragarri ditu mobilizazio berriak, ikusiko ditugu. Euskal Herriko Eskubide Sozialen Karta osatzen duten eragileek eta sindikatuek adostu dute pobretze prozesuaren aurka mobilizazio dinamika abian jartzea. Bada Gasteizen egindako batzarrean, plataformako kideek adostu dute azaroaren 19 borroken konfluentzia ardatz izango duen protesta egun antolatzea. Ikasturtean landuko dituztenak zehaztu dituzte eta indar berrituta heldu direla gainera jakitera eman du plataformak joarbidez, baita bileran mintzagai izan dituztenak ere. Hau da, bizitzaren garestitzea, zerbitzu publiko eta eskubide sozialen murrizketa, energia eta krisi klimatikoa guda imperialistak, zaintza sistema eta burujabetza gabezien ondorioak besteak beste. Emandako informazioaren arabera, askotariko eragileen ekarpenak aintzat hartuta, herritarrei eragiten dien pobretze prozesori aurre egin eta eraldaketa sozial erradikalaren alde aktibazioa oinarri, dinamika mobilizatzailea antolatuko du Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak urria eta azaroa bitartean. Hainbat ertz dituen gaia, bideoan ikusi bezala, ez da, eta aipatzen duten bezala Eskubide Sozialen Kartako bozeramaileek, eraldaketa sozial erradikala eskatzen duen egoera baten aurrean gaudela. Horixe konpartitzen duzu zuek ere? Bai, eta ganera, seguramente borrokatzeak baitere ez dizula eseren berme mongo gaur eguneko testu inguruan, baina borrokatzerik gabe ez duitugula, ez langilerien, ez herrizerearen noiteko eskubidea bermatuko. Zoritzarrez egoera testu inguru horretan aurkitzen garelako, ez? Eta nik uste dut hor badago zelan baite, zeharkatzen duen bestelako elementu bat, lehen Siemensegaz lotura daukona, eta Eskubideen Kartak baitere aipatu zuen duena, eta dala, gaur egun berton lan egiten dituzten pertsonek, langilek, berton erabakitzeko nobaiteko, marko baitere
lapurtzen zaigula. Eta hori baitere maila batean guztizko eragine bat daukola, ez? Eta nola baitere, horre moten direzen hainbat aldarrikapen, eta gainera mundu globalizatu honetan dauden eragin guzti horiekiko gure alternatiba propio bat eraikitzeko eskumenak galtzen ditugula, ez? Edo gutxienez ez ditugula gure eskura, ez? Eta horre maila batean jartzen gaitu askoz ere egoera gaiztoago batean, ez? Eta horren aurrean, argi dagoena da, eremu ezberdinetan burrukan egon daitezkeen pertsonak eta sektore eta eragileen oiteko konfluentzietarako, indar metatze horretarako aukerak sustatzea, bide errealena eta gaur egun eraginkorrena izan daitekela. Horrelako deialdiak nik uste dut testu ingurain konplexu honetan beharrezkoak izaten jarraituko dituztela eta horren bitartez baitere bestelako indar korrelazio bat sortarazi gaur eguneko panorama aldatzeko. Bestela, argi dagoena da, krisi guzti hauen ondorio guztiek nork ordainduko duen, bestela. Zurina zuke nola ikusten duzu kaleko mobilizazioa? Ikusten duzu jende horretarako prest dagoela? Egia da, hori dela, nik uste galdenetariko bat, jendea oroar nik bai nabaritzen dut haserre, nabaritzen dut, minduta, egia da, presioak gora egin dutelako, soldata gora egin ez duelako, eta orduan, egoera dalakoa, ez? Ze puntura arte hori eramaten duen jendea mobilizatzera, hori klabea izango da mobilizazio bera nola definitzen dan, ze kapazitatea dakaten mobilizazioa deitzen duten horiek, mobilizazioa bera erakargarria egiteko beharra nola, ez? Badago, ez? Eta errealidade bat ere badago, krisi batean murgiltzen ari gea, eta krisi hau ez da osmosis sortu den krisi bat, baizik eta erabaki politiko eta ekonomiko batzuen ondorioko krisi. Beraz, responsableak ere badare, hori horrela da, eta ez da, betez klase popularrak, eta ez da langileria. Kapazitatea dakaten edo ez gero mobilizatzeko, ikusi beharko dugu. Ni honekin oso pesimista naiz, uste duelako aldi berean krisi ekonomiko baten baitan gabiltzen enean ziklo politiko baten aldaketan ere bagabiltzala eta mobilizazioaren krisi batzuk ere badaudela eta nik uste dut hori ere esan beharra dagoela, ez bakarrikan langileen mugimendutan, baizik eta oroar eta normala da pospandemia garai batean gabiltza bizitza bera oso zailara eta desmobilizazio handia dago. Orduan, hortze erronka handi bat dago. Egia da eta batez ere gobernuak, bai eskerrekoak eta bai eskumakoak ari dira hainbat neurri ipintzen krisi honi aurre egiteko aitzakipean, baina neurri horiek eztabaidatu dezago, ze puntura arte onak edo txarrak diren, baina bai dira neurri kojunturalak. Eta hemen ez, eta nik uste dut eskubide sozialeko kartak oso ondo esaten zuen, hemen eredu arazo bat dago, eredua bera da irauli behar dena. Orduan, krisi aurre egiteko neurri kojunturalak beharrezkoak dira, bihar gas faktura etortzen zaigulako eta ordaindu behar dagolako, eta orduan diru laguntza eta subentzioak behar ditugu, baina neurri estrukturalak hartzen ez diren enean krisia ez da desagertuko. Orduan hemen eztabaida ideologiko potoloa ereduaren ingurukoa, eredu ekonomikoarena, eredu sozialearena, eredu energetikoarena eta barrekoa da. Eta nik uste dut zentzu honetan batzuk galtzen ari direla besteak baino gehiago, ez? Horrekin lotuta epe motzerako hartzen ari diren neurri horiek uste duzue baldintzatzen dutela gero kaleko erantzuna? Nik uste dut arnaz luzogoko bestelako zentzu batzuk edo sumatzen direla eta maila batean haserrealdi horren kanalizaziorako erreakzio horrek baite seguramente badituz bere oztopo eta bere zailtasun guztiak, ez? Nik bai ikusten dutena behintzat Euskal Herrian somatzen dela baitere, beste jendarte, bestelako eremu batzu eta salderatuta badagoela bestelako green horri kanalizatzeko modua, ez? Eta nik uste dut horreri heldu behar zaiola, ez? Eta nik uste dut gainera, nahiko esanguratsua da, ez? Estatu Espainiarraren markoaren logikan, abidez, Euskal Herriko pentsionistek mantentzen dutela ikur hori eta beste leku batzutan zoritzarrez, ez dela inbeste nabari, ez? Eta nolabait ere green hori edo kultura mobilizatzaile horrek ondino badaukola indar nahikoa horreri heltzeko, ez? Handitzea da erronka, ez? Historikoki ja mobilizatu dan
subjektuak edo kolektiboak jadanik egin dute, ikusi dugu pentsionistekin, baina ikusi dugu Mercedeseko lan gatazkan, edo ikusi dugu hainbat esparrotan, nik uste orain dakagun erronka handia da justuki historikoki mobilizatu ez den jendea, baina egoeraren ondorioak pairatzen ari dena ikustea mobilizazioa dela dakagun lanabez. Lanabez potentea hori batetik eta gero konfrontazio ideologikoa esparru instituzionalean bestetik. Hortan joan, ez? Claro, eta hor, maila batean kaleak badauko eragite gaitasun bat, eta evidentemente eraginkortzea aldera baitere, egin beharreko evoluzioa baitere gauzatu eta pentsatu eta kanalizatu behar da, baina horre maila batean behar du bestelako akompainamendu bat, ze presio sozialak ez du behar moduko garapen guztia edukiko, baina eta gero alternatiba politiko erreal baten logikan proposamenak egiten ez badira, ez. Arnaz luzeko perspektiban kokatuak egon daitezkenak eta momentu erantzuten diotenak. Badaude batzuek, ziurrenik, presio sozial horren ondorioz baitere, ez, emon izan direzela. Hoen dela, atzo uste dute, ez, progresiboen inguruko eztabaida bat egon da Eusko Jaurlaritza, parlamentu eta seguramente hori zen emongo termino berdinetan, baina eta bestelako presio edo bestelako aldarrikapen batzuek kalean egongoz balira, ez. Eta nola baitere horrek baitere, adierazten digu, argazki orokor integral baten beharra dagoela. Presio soziala egotu bai, baina gero alternatiba politikoak gauzatzeko bideak baitere egin behar direla, ez. Eta nik uste dut, aurrekoan baita egon ginenean, horri buruz egon ginen hitz egiten, ez? Euskal Herrian eta marko ezberdinetan, da inkluso gaur egun daukagun herri zatikatu honetan, badaude eskupenak eta daude ahalmenak, logika horretan baitere pausoak emoteko aukerak emoten izkiguta. Batez ere, potere lokalean. Eta hauek hartzen dute maira, zen ointxe, hauteskundeak dare maiatzan, ez? Eta nik uste hauteskunde horretan ere ikusi dezakegula ereduak, ez? Eredu neoliberalagoa edo kontserbadoreagoa eta eskerreko eredua, ez? Nik uste, bi indar potente daudela, EH Bildu batetik eta EAJ beste bitik, bi eredu oso ezberdinak geho ikusi behar da, segun eta non irabazten duen bakoitza, norekin egiten ditu ere aliantzak, ez? Horiek dira bi eredu oso ezberdinak eta batzuk, eta ikusi dugu, EAJ adibidez, deflakzioaren aldekoa izan da, leku Euskal Herrian da, Espainian baita, eta EH Bildu adibidez, gaur legebiltzarrean, gasen inguruko lege proposamen berri bat. Horiek bi eredu dire, ikusi beharko dugu ere, EH Bildu eta EAJaren arteko zenolako ere akordioak edo konfrontazioak egongo diren, ze jarrera hartuko duen PSek ea konfrontatuko duen EAJarekin, edo izango izaten segituko duen bere makulua, Podemos zer egiten duen, Alderdi Popularra zer egiten duen. Hau, honekin zer esan nahi dute, gila dela, konfrontazio ideologikoa askoz makro batean dela, baina hauteskundetan gauzatuko da, eta materializatuko da, eta ikusiko dugu udaletzetan, eta udaletzetan kompetentzia asko. Eguneroko bizitzan ikusten ditugunak, ez? Dena den eta berriro ere bueltatuta, ez? Desparekotasunaren gaieira, hain zuzen ere, ez dugu aipatu, baina hemen ere igertzen da, ez? Gizartean bezala, genero arrakala, ez? Eta transbertzalak izan daitezken beste hainbat kontu ere, izan daiteke bezala migratzaile izatea, ez da? Hainbat datu kaleratu dira, duela gutxi, Euskadiko emakumeen eta gizonen egoerari buruzko zifren txostenean, eta hemen argi agertzen da, ez da? EAeko emakumeek gizonek baino 6.300 euro gutxiago, bataz beste kobratzen dutela, lanaldi partzialeko langileen 20% soilik gizonak direla, eta beste 80% emakumeak, eta baita ere zaintzarekin lotuta, ez, dagoen arrakala hori, argi gelditzen da, 10 langiletik 7 emakumeak direla seme-alabak zaintzeko baimena eskatzen dutenak, ez? Noski, soldataren arrakala hori aipatu duguna ere, pentsioetan baduela isla, eta besteak beste emakumeak direla nagusiki alargun pentsioa jasotzen dituztenak. Guzti honi buruz hitz egiteko bat egingo dugu zuzenean Eli Etxebarriarekin, Lab Sindikatuko idazkari feministarekin, uste dut pantailaren bestaldean daukagula, bai, kaixo Eli, eguerdion. Beno, datu hauek ikusita argi ikusten da, ez? Bide luzea dagoela ere lan eremuan berdintasunean egiteko, berdintasunaren alde egiteko. Bai, egiten
Azken urteetan ez dira aldaketarik egon, eta ez dira aldaketarik eman, eta ikusten duguna da soldatarrakala bere baitan mantentzen dela, ez? Batez ere, sektore feminizatuetako emakume langileen egoera ez delako hobetu. Horregatik hain zuzen ere, egunero daude kalean eta borrokan, ez? Osea, haien artean egoitzetako langileak, etxez-etxeko laguntzakoak, garbiketakoak, eskuhartze sozialekoak, merkataritzakoak, ez? Guk pentsatzen dugu lan munduaren segregazioari aurre egiten zaion arte ez dela ezer aldatuko. Horrek esan nahi du, sistema kapitalistak berak, ez? Prekarizatzen eta feminizatzen dituen lanbide guzti horiek erdigunean kokatzen baditugu, horrek esan nahi du, aitortza ekonomikoa, politikoa eta soziala ematen badiogu, egoera aldatuko nuke bestela, zaila ikusten dugu. Eta, gero bestalde batetik ere, zaintzalanak nola dauden banatuta jendarte mailan ere, ez du laguntzen, ez? Esan nahi dute, larrurali partxaletan dauden gehienak emakumezkoak baldin badira, horrek esan nahi du kontziliaziorako baldintzarik edo kerarik ez daudela. Berez, eta zerbitzu publikoak ez badira garatzen ere horretarako, hau da ez bada sortzen zaintzarako sistema publiko bat, hau horrela mantenduko da. Eta, horitzorrez, gaur egungo egoera hori da. Eta zer esanik ez, lehen ere aipatu dugu, honek guztiak gero pentsio sisteman ere isla duela eta pentsio sistemaren oinarria bera kolokan ere jartzen duena inandi batean, ez? Nola hainbat eta hainbat emakume urte luzeetan etxean lan egin gabe, kotizatu gabe bada ere, soldatapeko lan bat izan ez duten arren, gero prestaziorako aukera hori ez dutela. Bai, pentsioekin gertatzen dena da bizitza osoaren zehar gertatzen ari denaren isla. Osea, honek esan nahi duguna da, ez zaiola balioa ematen zaintzalanei, ez da zaintzaileei, beraz, ez baditugu berriro kondenatu nahi prekarietatera eta probetxera, egin behar duguna da, haiekiko aitortu badagoela sor patriarkal bat. Eta sor patriarkal hori nolabait ordaindu beharko genukeen zerbait da. Horrek zer esan nahi du? Bilatu behar ditugula, bai irtenbideak eta bai formulak hor zaintzalanetan bizitza osoa egon diren emakume guzti horiek beste egoera batean egoteko, ez? Eta hori dagokegu jendarte bezala, batez ere, botere publikoei ere, ez da borondate politikorik egonda, ez da hain zaila izango horrelako irtenbiderik aurkitzea. Eta hori da guk pentsatzen duguna. Lab sindikatutik eta beste sindikatutatik ere berdintasun planak lantzen ari zarete, horrek zein puntutaraino aldatu dezake egoera? Zoritzarrez guk pentsatzen dugu gaur egun nola betetzen edo ez betetzen direnari berdintasun plan horiek ez direla batere eraginkorrak. Horrek esan nahi du berdintasun plan bat izan da ere emakume langileen egoera ez dela aldatuko. Batez ere ez diralako betetzen ari alde batetik, beste alde batetik paperean agertzen dena askotan ez delako nahikoa, da gero beste alde batetik naiz eta ez bete ez da ezer gertatzen. Guk uste dugu arazoa dela egiturazkoa eta globalagoa. Berdintasun plan batek gerta daiteke enpresaren batean, bai egoera aldatzea, baina orokorrean ez da aldatuko. Lan merkatua dago erabat segregatuta eta badaude alde batetik sektore feminizatuak, beste alde batetik sektore maskulinizatuak eta haien haien arteko aldea edo arrakala izugarrizkoa da. Eta hori handitzen ari da. Ez da murrizten ari. Horregatik esaten dugu zaintzalanak erdigunean eta aitortza ekonomiko, politiko eta soziala izan arte ez dela ezer aldatuko. Eta berdintasun planekin zoritzarrez esan behar dugula porrota izan direla eta hortik ez dela irtenbiderik etorriko. Eli Etxeberria Lab sindikatutik eskertzen dizugu gaurkoan gurean izateagatik eta gako guzti hauek ematea ere. Eskerrik asko, hurrengo arte. Eskerrik asko. Etxeberria Lab sindikatuko idazkari feministaren iritzi eta
argazki hori, ez da, eta berak argi zioen, ez, sektoreka ere, ez, hasten dela segregazio hori edo arrakala hori, eta gero domino efektua besterik ez dela, eta noski gizartaren isla baita ere, ez, eta lehen aipatzen genuenaren hildotik, ez, sakonean begiratu beharreko zerbait badela, ez, eta beraz, sakoneko erronkak eta sakoneko aldaketak ere eskatzen dituenak, ez dakit... Bai, nik uste genero arrakala zitzitzen dugunean askotan simplifikatzen dugu, ez? Zenbat diru gutxiago ordaintzen diguten emakumeei urtero gizonekin alderatuta, eta hori bada garrantzitua, 1.000 euro ez da diru gutxi, baina hori asaldu behar da, ez? Eta nik uste Elik oso ondo asaldu dela, ez? Batetik badaude sektore maskulinizatuak direnak, horietan normalan gizonak dare eta gehiago kobratzen da. Alegia, askoz gehiago kobratzen da fabrika batean lan egiten duen normalean gizon batek, edo gure aittonari ipurdia garbitzen dion zaintzailea askoz gutxiago kobratzen duena, ez? Eta horretan ikusten da genero arrakala. Ze ogibide balio soziala duten, eta ze ogibide ez dituzen balio sozialak. Naiz eta oso esaguratua den, eta pandemian oso ondo ikusi dugu, badaudela balio soziala ez duten hainbat ogibide eta ogibide izugarrizko beharrezkoak direnak bizitza bera aurrera eramateko, ez? Gure aitona bere fardela aldatu behar badu eta norbait behar badu fardela aldatzeko lan hori egiten ez bada, egingo da, seguramente etxean dagoen emakumeren bat egingo du, baina lan hori balio politiko bat dauke, balio sozial bat dauka, eta horri eman behar diogu balioa. Hori alde batetik, alegia, maskulinizatu da, feminizatua dauden ogibideak. Baina bestetik eta niri hau asko keskatzen nauen datu behar da, zen strukturalki erakusten digu aldaketak ez daudela ari, eta da partzialtasunarena. Alegia, gaur egun, jende gaztea, beti izaten da, ez? Hori da sarreko kontue, baina gaur egun, umeak ez dituzte 80 urteko jendea, 30 urteko jendea duen seme alabak, eta normalean emakumeak dira 10-etatik 7 baimena eskatzen dutena zaintzeko, eta baimena edo lanaldi partzialak hartzen dituena. Hau zer esan nahi du? Gaur egunera arte, gizonak ez dutela egin beharrak. Ez da bakarrikan kontziliazio neurriak, bai, eta hori oso garrantzitsua da, baizik eta gizonak ez dutela zaindu nahi, honekin arazoa daukagu. Eta honekin, karo, irekitzen da beste eztabaida. Zaintza zer da? Obligatorioa edo ez? Zen, ikusten ari garena da, gizonak ez dutela zaintzen ari. Hau da, ikusten ari garena, ez? Batetik ez dakagula zaintza sistema publiko bat, momentu honetan gainera dana privatizatzen ari da nenean, zaintza are gehiago privatizatzen ari da, baina hemen daukagun arazoa da, gizonak ez dutela zaindu nahi. Eta hori porresten duela emakumeak, bai materialki, alegia soldata gutxigo jasaten dutela, bai profesionalki. Zen normalean, 30 urtetik 40 urte horretan, hori normalmente profesionalki aurrera egiten dituzun urteetan. Eta emakume bat bere etxean badago lan egiten, azkenean normala da, gizonak gerenteak izatea, eta emakume gerentziara inoiz ez ailegatzea. Orduan, nik uste dut politika publikoak ezinbestekoak direla, baina gizonak ardura hartu behar dute. Eta ardura ez badute hartzen ari, sentitzen dut, baina igual obligatu behar diegu. Ibon? Konfrontazio ideologikoetan ari nahi zitzen itxan horrein. Oso interesgarria, interpelazioa oso interesgarria dela, Honik honen hartzen dut, eta gero gainera anekdota bat kontatuko zut, ikusteko baiteren nire tentsioan hori giltzen da. Ez da pertsonala, politikoa da. Guztiz ez bat egiten, eta gainera bisiten gainera, ez? Bueno, nik elita oin zuinik aipatu den hildotik baitere, claro, igual soldatarena baitere bada, ez? Esan guratxuena do nabariena, eta batez ere igual kuantifikagarri izan daitekena, baina beste elementu batzuek badaude, ez? Estrukturalak direzen guztiek adierazten deurienak, ez? Eta azkeneko aldian, batez ere sindikalismotik, mugimendu feministatik egiten diren hainbaten analizik eta bar, adierazten egute, plantian antolaketan emoten diren gertaerak emoten dutena, emakumeak aginte almenetara eseltzeko ezintasunak, kategorizazioetan, ordezkaritza baita emoten direzenak, elementu asko daudela baita adierazten dutenak, estrukturalki direzen, dan noiteko zapalketa eta egoera baten ondorioa badala, ez? Eta evidentemente, soldatak hor esangura berezi hartzen du, eta guzti horren noiteko isla daten gisa. Lenguarekin lotuz, badago beste elementu bat nik uste nahiko nabariena dela, ez? Egiturazkoa da, baina gero egiturazkoak
kultura ezberdinen aurrean areagotuten diren gatara dira, ez? Lehen aipatu duguna eta eskubideen kartak baitera diasi deuena, ez? Estruktura dana, bizitza garestitzen testu inguru batean, krisi energetiko baten testu inguru batean, murrizketa publiko eta eskubideen murrizketa baten testu inguru batean, eta zaintzaren inguruko krisiaren testu inguru batean, areagotzen den elementu bat da. Eta hori faktore determinantea da gaur eguneko egoera ulertzerako momentuan, ez? Eta gero, kalo horremai batean, zaintzaren ikuspegian dagoen elementu, ez? Uste dut, goratzen dut, aurrekoan egon ginen ofean hitz egiten horren kontura, eta nik ez nekin orain arte datua, baina somatzen duzun errealia bat da, ez? Eta da, zaintzari aurre egiteko daukagun noiteko gaur eguneko egoera. Eta bada, batez ere, familia nuklearren arabera geratzen dala, ez? Eta horren maila baten ekartzen duena da, norbera daukan ahalmen edo eskumenen arabera, norberak hartzen dituen aterabide individualak edo familiarrak hartzen dituela zaintza eta lanaren arteko uztorketa hori albidetzeko eta zaintzari dagokion arreta erdigunean jartzeko. Hori gainditzeko beharra daukagu, ze hori insosteniblea da, ez? Eta gainera ez dio... Eta biziki konservadorea. Eta ja hori, eta nik joan, ez dio egiturako erroari erantzuten, soilik, ez, momentuko partzetasun erantzuten dio. Eta horren maila batean, areagotuten deuena da, egiturazkoa danaren noeteko berproduzioa. Eta da batez ere, ni neu ikusten dut. Eskolara umeak eraturako momentuan, ematen diren noeteko gehiengoa, bada, emakumezkoak dutela murrizketak bere lanean, edo eszedentziak hartzarena, eta barrak. Eta hori, egun dauen noeteko errealitate objektiboa da, ez? Horren aurrean zer. Eta horren maila baten ematen gaitu, nik uste dut, bi elementutara, ez? Eta badago erpin bat uste dut guztion eri baitere erantzuten diola, eta dela zaintza orokorra, nagusiak, umeak, baina umei begirakoan baitere ez, daukagun noeteko, kultura bera, edikuskera bera, baina batez ere horrekiko baitere daukagun politika parekien eza bat, ez? Eta baude bestelako eredu batzuek baitere oso urrun gaudenak, ez? Eredu nordikotik oso urrun gaude, eta seguramente lagungarriagoa izan ziteken bestelako egoera batzuk sortarazteko, baina oso urrun gaude. Eta gero batez ere, gaur egun, ez, zaintzaren egiteko elementua zeren gainean edo noren gainean erekitzen da, eta batez ere emakumeren gainean, eta zaintza ez ordainduen egiteko ez, amapean geratzen den sistema kapitalista bat daukagu, ez. Eta gainera areagotzen dena da, batez ere, inkluso zaintza ordainduetan, prekarizazio egoera bat emotan eri da, eta gaur da eguna, zeinetan grebak dauden, zaintzen inguruan, behin eskubideen egiteko alde egiten, ez. Eta gero, bigarren elementu moduan da, ereduaren gainean, hasi beharko niateke, ez da behatzen. Jartzen dut lehen, aipatu anekdota moduan, aipatuko dutzuet. Sartu aurretik, eskolatik deitzen daute, esateko, umea ez du legaz dabilela, eta daukagun arazoa da, ez daukagu zelan joan eskolara, umearen bila. Eta horre maila batean jartzen zaitu, noiteko ez, egoeran. Zaintza eta lanaren uztarketan, horrek zertara baten gaituen, ez? Horrek izan dut lehen anekdotana eta tentsioena, ez? Eta horren aurrean, dalagoen nobeteko, ez? Esan dezagun jokabidea, eta egia da, ez? Ni guzti dut, interpelazio horiek baitere zuzenean jarri behar ditugu. Ze, evidentemente, jarrea desorekatuen arabera, gizonezkoen privilegioak zaintzele loturikoak kolokan jarri behar ditu. Eta horrek ekartzen duen oiteko aldaketa oso baten logikan jarri. Eta horrek daukan oiteko egin beharreko prozedura. Joan etorrikoan, ez? Eta horri gaur egun ez gaude horretarako hori errealia bat da. Eta gainera nik uste dute hartu behar degula ere kontziliazioaren trampa bat ere badagoela, ze normala guk esaten dugunean, ez? Gizonak ez dute zaintzen, beti ateratzen dago lan eman. Gizonen multxo bat esaten, bai, baina ni noan ere umea hartzera, ez dakin nora, eta ni kontziliatzen dut, bla, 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 bla. Eta egia da azken boladan, gizon gehiago, konziliatzen dutela, eta bere seme alabetaz arduratzen direla, eta esaten dut oso ondo seme alabetaz, ez normalean haitxona monetaz ez da, hainbat, baina zer gertatzen da honetan, konziliazioan ere, ematen dela genero arrakala bat, alegia. Zaintza lanak ez dira danak berdina. Ez da gauza bera puzzle bat egitea umearekin, edo medikurenera eramatea umea. Ez da gauza bera fardela aldatzea gure aitonari, edo gure aitonearekin musera jokatzea. Ez dute balio berdine. Eta inkluso horretan, eta guaztertu dugu demokrazia parteharkalaren liburuan, orain dela gutxi arraitaratu genuena, ikusten genuen inkluso konziliazioa
egiten denean, gizonak normalean parkean ematen dute orduak umeekin, eta amak dira normalean konpra egiten dutena, baskaria prestatzen dutena, inkluso konzilia horren baitan, logika patriarka batez egiten da, ez? Horregatik nik uste dut izugarrizko konzerta, zaintzaz hitz egiten dugunean oso modu materialean hitz egin behar dugu eta kuantifikatu behar du zer da zaintzan, alegia, zer da zaindu behar duguna. Zaintza gauza asko dira, ez? Zaintza da buruan adibidez, eta emakumei asko gertatzen zaigu, buruan beti edukitzea zer egin behar da momentu bakoitzean, ez? Eta gizonak, ailegatzen dira askotan lanetik, eta zein behar da? Eta galdetzen diote bere neskari, zin behar da. Eta neska askotan badaki, afaria prestatu behar da, baina afaria prestatzeko tomateak erostera jo naiz, orduan atera naiz ez dakit nondik, eta pasatu dut fruta dendatik, eta hortatik gero pasatu naiz bankutik, eta ordaindu dut umearen futbol partiduaren. Beraz, honekin esan dut, zaintza sistema osoari egin behar diola eragin, eta honetaz hitz egin behar dugu. Zen arazo larria da eta zaintza ez da gelituko, ez? Eta behar egingo du. Erronka handiak, gizarte moduan gai honi heltzeko. Erronka eta borroka handia, porque hau borroka izango da. Eskutik helduta joan beharko dira. Eta gaiz aldatuko dugu, prekarizazioaz eta pobretzeaz ari garen honetan energia krisiaz ere aritu behar gara, izan ere inflazioaren kausa nagusienetako bat izan da, energiaren prezioaren gorakada hori, eta Ukrainako gerrarekin lotuta, azken egunotan eta asteotan izan den tentsioaren gorakadarekin batera, berriro ere gas horniduraren erronka mahai gaineratu da, eta honekin lotuta atzokoan Vladimir Putin, Errusiako presidenteak hor dago bat bota zion Europako batasunari, hain zuzen ere Nord Stream gasbideatik gasa errekuperatu daitekela eta Europar batasunera nahi izan ez gero, Europar batasunak gas hori eskuratu dezakeela, ikusiko dugu. Hortxe informazioa pixka bat gehiago segituta, egia da ertzazko eta arpinazko dituen gai bat dela, eta minutu gutxi falta zigula solasaldia amaitzeko, baina lehen inpresio batzuk behintzate jasotzeko bai badugula tartea, ez dakite nola hartu duzuen Putinen azken hitz horiek, eta gertatzen ari den guztia ez energiarekin lotuta, jakinda ez Europar batasunen atoren barruan dagoela, eta hartzen ari diren erabaki horien ondorioak ez nortzuk ari diren pairatzen. Preokupazio handia, eta batez ere zuhurtzia handia baitere, ez? Informazioak baitere interpretatzeko baita nik ustot, ez dauzkagulako erraminta guztiak, bezitukulako informazio guztiak, eta dauden atzean azpian dauden guztiak, ez? Nik aurretiazko guztiak nik ustot badagoela elementu bat, eta hitzein izan dugula sarri, eta nik ustot preokupazio eta arreta handi bat jarri beharko nikola horretan, ez? Eta dala, gerraren logika gailentzen ari dela, etengabe gai honegaz, ez? Eta edozin erpi eta konpostasun elementu guztiak aintzat hartuta, Eta gerraren logika gainera eskalada, ez? Gero eta areagotzea handi baten perspektiban jarrita, ez? Eta ez dagoela elkarrizketa negoziazioa lan diplomatikorako inongo ahotsik, ez herrialderik edo instantzia, nazioarteko instantziarik, apur bat horren kontuan baitere indar berezi bat edo egiten duena, ez? Eta gainera nik preokupazio handiagaz bizi dut ikustea, Estatu Espainiarreko ordezkaria da adibidez Borrell jaunak,
adierazpenak egiten dituenean, gainera plantatzen duenean, fokoa jartzen duenean ejertzito Europar baten beharraz, gogoetatzerako momentu, eta ez du hitz egiten inoz, ze motako bide diplomatikoa jorratu beharko lituzke Europar batasunetik, dituen ahalmenen baitan, gaur eguneko eskala dau, saiesteko ez. Eta gerraren logika hori gainera, areagotzen da edo zabaltzen da erpin guztitera. Eta gerra, esan dezagun, geografikoa edo klasiko batetatik aratago, gerraren noiteko erpin guzti horiek momentetan gerra ekonomiko oso baten eta geopolitiko batean, baina ekonomiko oso baten logikan jartzen ari da. Eta horrek, maila batean, preokupazio handi bat edo sortarazten du gogoetan moduan. Nik uste hiru analizi dimentsio daudela, ez? Batetik Ukrainan bertan ikusten ari garena, alegia gerra bera ikuspuntu beliko batetik kronifikatzen ari dela, ni gogoratzen dut ez, gerra bera hasi zenean esaten genuen noiz arte eta oain oso modu naturalean ikusten ditugu bonbardaketak eta hori jadak eskatzeko modukoa, zen gertatzen ari denena da gerra bat eta zibilak hiltzen ari dira, beraz giza eskubideen urraketa bat badago, eta justo zu plantatzen zenuena, ez? Honi estopa ipintzeko ez daude ahotzik. Hori da, dagoen dimentsio bat, da dimentsio belikoa. Gero dago beste dimentsio bat, ere, gerrari oso lotuta dagoena, baina geopolitikaz hitz egiten diguna, eta oso keskatzeko modukoa da, eta da, justo, gerra nuklearraren inguruko eztabaida hori, bai ikusten dugu alde batetik Rusia mehatzu horrekin dagoela, baina bestaldetik NATO bere bilera egiten ari da, eta artikulu 7 abian ipintzekoren inguruko eztabaida bat egiten ari da, eta zer esan nahi du hau, NATOren edonorrek bere gain hartu behar dezakela eraso bat, eta erasori aurre egitea erasotzen. Berriz ere, logika beliko hori, diplomaziaren kontrakoa dana, ez? Kronifikatzen da batetik gerra eta areagotzen dira gerraren mekanismoak bestetik. Eta gero dago hirugarren dimentsio bat, estrukturalagoa dana, gerrak ekarri digun eztabaida bat dela, baina historikoki dakagun eztabaida da, eta da zer egiten dugu gasarekin, eta zer egiten dugu krisi energetikoarekin. Orain ikusten ari gara Ukrainaren historia honekin eta gerra honekin gabiltzalako, baina eztabaida hau egoten ari da, ez? Ikusten ari gara, nola, herrialde asko ari dira ezaten ez, Rusiako Gaza ez, baina guazen begiratzera Katarrera, guazen begiratzera Argeliara, eta guazen begiratzera Estatu Batuetara. Eta badaude beste batzuk, esaten ari dira guazen hitz egitea, Gaza beharrezkoa den edo ez, energi berriztagarriaren aldeko apostua egin dezakegun ala ez, beraz hau da beste hirugarren dimentsioa, ez, eta hori ikusten ari gara, ez, gasaren kontrako ahotsak ez dira asko ere, ez, eta Katarren inguruko, eta Argelia, eta Estatu Batuak, eta horiek ere beste aliantza ekonomiko eta komertzialak ere sortuko dira. Eta azkenean, ikusten ari gara gure etxetan izugarrizko efektuak gerra hauena, ez? Orduan, nik uste dut polborin handi batean gabiltzara Europa mailan, oain dela urteak esaten genuen, ez? Europako polborina Balkanak zirela, nik uste dut Europako polborina momentu honetan Ukraina da horren inguruan sortzen den guztia, eta tamalez nik uste dut egoera zailduko dela urrengo hilabetetan tamalez zaten dut. Eta galdetu beharko genioke guzti horretatik nork atatzen da irabazle. Eta niri argita garbi ez, zuk plantatu duzun logika horretan, gerra ekonomiko eta geopolitikoaren noiteko logika horretan, Estatu Batuek hartu duten noiteko indar posizioa, NATOren lerrokatze erabatekoaren logikan, Europaren noiteko samaren araberakoa beraztasun bat lortzen ari dela ez. Eta hori aplikatzen ari da, gerraren logika horretan aplikatzen ari da gerra industria guztiaren aplikazioarekin, eta baita ere gazen politika aldaketa guztiarekin. Eta nik behintzat ikusten dudana da, Europako markoan horrekiko dagoen noraeza itzela dela. Bloke handien noiteko berordenazio bat emoten ari dan testu inguruan, Europak momentu honetan baten samapean kokatua dago eta gainera interes
estatu batuarren interesen arabera kokatu dago, eta horrek bai batean jartzen gaitu oso ataka larri batean. Eta gainera nik uste hemen dagoela ere beste aldagai bat, eta da hauteskundeak egongo dira Europakoen bat herrialdetan, ikusi dugu zer gertatu dan Italian, eta hori ere eragin dezaken NATOn dakan herrialde bakoitzak dakan postura indartzea. Gaur egun bakigu PSOEk ez dela biziki progresista, baina nik uste dut Vox eta PP baino askoz gehiago badala, eta zenolako jarrera militarista dauke, niri beldurra ematen dit adibidez Espainian Vox eta PPko alderdien gobernu bat egoten bada, zenolako jarrera hartu dezakete, eta gauza hori gertatzen badaldi berean Frantzian, Italian, Polonian eta delakoan, zenolako estenatokira joaten garen, beldurgarria da egoera, Adi jarraitu beharrekoa, beste behin ere hemen utziko dugu, mila esker beste behin gurean izateagatik Zuriñe Rodriguez eta Ibon Meñika, eta gauko guzti hauek gurekin konpartatzeagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak, gero arte. Basentite baitu taldiro adiro, korporeazen gobernuen apurtzen vampiro, mundua sultzen dute astiro. Gor jarriko posizio, burua montaka, milaka motibo, etzen gonik ditu pasibo, daudonean zutitzen beste kolektibo. Mundari bira manez beste benere, herrian defentzen tinko lanean gaude, aure.